Lan munduaren euskalduntzen ere egiteko asmoz, ELAK, LABEK eta Euskalgintzaren Kontseiluak lankidetzan jarduteko apustu egin dugu. Langileen euskaraz lan egiteko eskubidea herrigunean jarri nahi dugu, hori bermatzeko urratsak eginez. Langileon ikuspegitik ekintza sindikala kapitalak ukatzen dizkigun lan eta bizitza duinaren aldeko borrokan oinarritzen da. Funtsean, eskubideen aldeko borrokan. Horregatik, hizkuntza eskubideen aldeko borroka justizia sozialaren aldeko borrokan baita kokatzen dugu. Euskararen normalizazioaren ikuspegitik, lantokien eta eremu sozioekonomikoaren garrantzia begibistakoa da. Gure bizitzaren denbora zati handi bat joaten zaigu jardun horietan, eta gure bizitzetan eragin nabaria du. Urte berezia dugu aurtengoa. Urte berean, korrika eta euskaraldia egingo baitira. Hortaz, ekimena, gure ekimena, euskararen aldeko herrigogo eta herrigultzara sendoa agertuko den garaian kokatuko dugu. Euskaraldiaren edizio honetan, entitateen eta enpresen parte hartzare bilatuko da ariguneen bidez. Hortaz, testuingurua proposala eskaintzen du lan mundua euskalduntzeko beharra mahaigaineratzeko. Euskaldan egiteko eskubidea bermatzea kordea, egiturazko neurriak hartzea eskatzen du. Bide horretan, kokatu behar da, 2021an zehar, ELAK, LABEK eta Kontseiluak garatu genuen ekimena. 50 langiletik gorako enpresetan, langileek edo enpresaburuek eskatu eskero, Euskara Plana negoziatu behar izatea proposatu genuen. Eta proposamen horrek, enpresa guztietan eragina izan zezan, lanbide arteko akordioan jasotzea proposatzen zen. Beste esparru batzuetan horrela egiten da, esaterako berdintasunean. Beraz, euskararen kasuan ere, enpresek Euskara Planak egin behar izatea arautzea iruditzen zaigu eraginkorrena. Akordioa lortu espadare, hemen aurkezten dugun ekimena, ekintza sindikalaren bidez, bide horretan jauzi bat bultzatzera dator. Horretarako, enpresa arduradunak edo jabeak konpromiso akar ditzaten interpelatu behar dira. Konpromiso horiek langileen zein zuzendaritzen artean adostasunez garatu daitezen lan egin beharko da. Eta arduradunek prestasunik ez duten kasuetan ekintza sindikalaren bidez eragin beharko da. 2 hau bultzatzen dugun hiru eragileok aurrikusi dugu enpresei ondorengo konpromisoak hartu ditzatela eskatzea. 1. Euskara batzordeak eratzeko baliabideak eskaintzea. 2. Diagnostikoa egin eta langileekin partekatzea. 3. Bai euskarari ziurtagiria hartzea eta 4. Euskara planak abiatzea. Ekimen honetan parte hartuko duten enpresei begira garrantzitsua deritzugu ezer baino lehen enpresa horiek euskaraldian parte hartzeko urratsa egitea. Horretarako delegatuek funtsezko hiru zeregin nagusi izango dituzte. Lehenik eta behin dinamika ulantzeko lantaldea osatzea. Ondotik langileen artean dinamikaren berri zabaldu eta euren atxikimendua landu beharko da. Eta behin hori eginda enpresa arduradunei euskaraldian parte hartzeko langileen prestasuna adieraztea. Enpresek euskaraldian parte hartzeko izena eman ondoren, hortik harago konpromisoak hartzeko eragite lanari ekingo diogu. Horri begira, ELAK LABEko delegatuen batzar bateratua egin dugu. Azalpenak eman eta argazki indartsu bat ateratzeko. Administrazioak eta enpresariak beharrezko konpromisoak har ditzaten interpelatuz. Enpresaz enpresako lanketarekin ari gara. Lehenik lankidei konpromisoen berri eman eta enpresan bertan zer bultzatuko den erabakitzeko. Ondoren, euskaraz lan egitearen aldeko ekimenak burutuko dira. Kartelak, eskuorri banaketak, atxikimendu bilketak eta abar. Eta azkenik, negoziaketa fasea dator. Langileen artean adostutako konpromiso proposamenak enpresako zuzendaritzari aurkeztuko zaizkio euren inplikazioa eskatuz. Lan mundua euskalduntzeko bidean, langileok ere jauzia egiteko ordua da. Ekin diezaiogun.